Bueno, aipatu da, bai, izan behar dela plantamendu abanguardiatxoagoa eta probokatzaileagoa, bai, kontzeptu bezala, laborategia kontzeptu bezala. Ez dakit gehiegi tematu garen espazio ero tangibilidade horrekin, pertsonak bertan kokatuta bai, pixka bat aktibatu nahi nuelako, bueno, sektorea nola erakarri bertara, ezta? Zer motibatuta joango zinakeara, ez? Coworking espazioaren inguruan ibili gara zalantzan, eta bueno, ez da ikusten coworking gune bezala, horrek funtzionatu dezake akaso hasi berriagoa den gazte edo produktora edo dena delakoakin, baina ez da ikusten maila profesionalean dabien jendeakin fizikoki leku finko bat bezala gauzak partekatzeko. Aipatu da ere, ni plantatu dodanean, orduan zerk erakarrita joango zinakeara, ez? Bai aipatu da, oso epe kortoplazistan lan egiten ohitua dagoela sektorea, eta hori realitatea da beharrak hala eskatzen duelako, bai? Eta orduan oso zaila dela formulazio baten asmatzea nun ere egunerokotasunetik aterako nauen zerbait hori zer izango dan, ezta? Bertaratzeko, laborategi hortara. Bai ikusten da beharra esandakoa proiektu transgresoreagoetan eta pentsatzeko, eta bai ikusten da ere beharra konfiantza bat sortzeko sektorea osatzen duten eragileen artean. Orain oso txikian gaudelako gure egunerokotasunean sartuta eta ikusten da hortik askatu beharra badagoela. Nola ez dakigu. Bai ikusten da ere ezinbestekoa munduan gertatzen direnak ekartzea izan behar dela egiteko oso garrantzitsu bat, antena lan horiek egiteko ez dagoelako bitarteko ez astirik sektorean, eta hori bai ikusten da ezinbesteko. Gero hortik eta pauso bat haratago nola aktibatu guk ikusten dugun hori, nola jartzen dugu guk martxan, ez gara iritsi hortaraino. Bai ikusten dana da, bai aipatu da aurrekontua egon behar dela horretarako, hau da, I+D lan hori finantzatua izan beharko litzakela, proiektu horiek aurrera ateratzeko, eta hori dinamizadore paper hori bere garrantzitsuena izan behar dela laborategian, dinamizadorearen papela. Ez dakit, hori izan da gutxi gora bera, zuzerraztu dut. Beste talde bat galderan bat badokazue. Zuetan zein da? Torri hona, gabeto bai. Hola. Egun on denoi, guk ere eduki dugu eztabaida nahiko nahazia. Ni laburbilduko nuke galdeikur batean, galdeikur handi bat, etxegolako oso garbi, laborategia zer da, ze izan nahi duen, ze espero dugun, batzuk ez genuen ezagutzen, galdeikurra, bi hitz gako, gero, hortik aurrea, lehenbiziko hitz gakoa multi, izan behar du nahazia sentidu guztitan, nahazia sektoreko jende ezberdina biltzeko bidea izan behar dulako, nahazia audientziak eta enpresak bertan egon behar dutelako, gazteak eta eskarmentu dunak, ikusentzunezko sektorekoak eta beste enpresa klase bat, ikusentzunezkoen barruan telebista eta irratia, eta internet, dena elkarrekin. Beraz, galdeikurra, nahazia, bigarren izgakoa, asfaltoa esango nuke, Ibani kopiatuta, izan behar dulako konkretua, proiektu konkretuak gauzatzeko, arrakasta dagoeneko duten proiektuak adibidez, zergatik ez, gaztea bezalako irratiak ondo zer egin duten aztertzeko, igual ikasi genezake denok zerbait, konkretua zabalkunderako bide berriak eman behar dizkigulako, konkretua ezin duelako txiringito bat izan, beraz, galdeikurra, nahastua, asfaltoa, eta gero tensio puntu bat izan dugu, egiaren izenean, uste dut, politikak hor ze papel izan behar duen, edo politikoek ze parte izan behar duten laborategi hortan, edo ze zubi eraiki behar dian, edo nola artikulatu behar dan, erabakiak hartu behar dituztenen arteko, erabakiak hartu behar dituzten artea, behaiek eta sektorearen arteko harreman hori. Zenbat haize behar da, zenbat ez dan behar, eta non dauden arazoak. Momentu batean aipatu da EITB, baina baita ere esan da EITB ez dela dena. Eta sektorea EITB baino askoz gehiago dela.
Eta ez dakit zerbait astu zaidan. Gauza asko, segura asko. Hola xela bortuko nuke. Eskerrik asko. Lehen ez du jo txaloi, baina ez txalo batzu jotia behar dola hor, ez da. Eta azkena, zuek, zein, Jaime. Bueno, gure taldean, nik uste denetik gaudela, gidoigileen elkartea, Ibaia, ikaten mundua, euskararen mundua, eta unibertsitatea. Orduan, uste dut, hemen hitz egin duguna pixkat ulertzeko, bakoitzan nondik gatozen ikustea oso importantea dela. Guk 8 idea apuntatu ditugu, bata eta, bueno, barkatuko idazu ordena, baina horre zuek aipatu duzuena, lehen da bizikoa bintzat, eta oso garbi geratu da, ezin duela beste txiringito bat izan. Honek ez lukela beste txiringito bat izan beharko, ulertu nahi demezela. Bigarrena, zerbitzu hon bat beharko lukela, baina zerbitzu bat sektorean dabilen guztiari lehioak zabaltzen lagunduko diona. Alegia, ezagutzen ez dituen beste erraminta batzuk eta ezagutaraziko dizkiona, izan teknologikoak, izan, baina bakoitza bere horretan dagoenean, lehioak itxita nola dauzkan, lehioak zabaltzen lagundu beharko lukena. Hirugarrena, euskarazko ikusentzunezko edukiak sortzen laguntzea, hori, ni uste deno partekatzen dugun zerbait da. Laugarrena, honek ere ez luke izan beharko gauza isolatu bat, sektorea gauza edo momentu askotan izan den bezala, alegia apuntatzen genuen, lerrokatua beharko lukeela hezkuntzarekin, hizkuntz politikarekin, alegia ondo lerrokatuta egon beharko lukete laborategi honek, sektoreak, eta goi mailan hartzen diren, edo parlamentuan, edo dena delakoetan hartzen diren erabakiekin. Alegia, hezkuntzaren papera oso importantetzat jotzen da hemen, eta litzateke laborategiaren zeregin zehatza izango, baina laborategiak ere ez luke isolatuta bizi beharko, eta hezkuntzan hartzen ari diren erabakiekin aparte bizi ez. Bosgarrena, sektorearen implikazioa, eta erakundekin zubilanak egiteko balio beharko luke, berriz ere lerrokatze zera ide horretan azpimarratuta. Eta seigarrena, eta hemen izan ditugu komeria gehienak, gaur hemen nortzu gauden ikusita guk ez dugu sektorea ordezkatzen. Hemen sektorea dirutan hartzen badugu, sektoreak mugitzen dituen diruak ez daude hemen ordezkatuta. Orduan, laborategi honek sektorea seduzitu egin beharko luke, seduzitzeko gaitasuna beharko luke. Eta orduan, aztertu beharko litzateke, sektorea seduzitzeko laborategi honek ze gaitasun daukan, eta nola seduzitu, ze bestela alferrik ibiliko litzateke. Sektorea berez ez da arrimatuko, ez badu zerbait oso interesgarria, eta galduko lukeena laborategiak sortzen. Orduan, hor beste galdera ikur zera jarri dugu. Berbadanik hor neonek apuntatuko nuke, laborategiak autoritatea irabazi beharko luke, bere lanarekin, eta itzala ere bai, benetan nahi badugu sektoreak aintzat hartzea. Baina gaur, hemen, sektoreak herri honetan ikusentzunezkoetan mugitzen den sektorea ez gaude. Zazpigarren kontuak, gidoigileen mundutik etorri zaiguna eta apunte zera bat, baina nik uste beste gauzetarako balio duela. Gidoiak eskatzen ditugunean, nekez izango dugu arrobion bat, jendea ez badugu zaintzen, eta ez badugu segurtasun bat ematen. Inork ez daukagu zalantzarik, arkitekto bati proiektu bat eskatzen diogunean, proiektu ordaindu egiten dioguna. Inork ez daukagu zalantzarik, konsultore bati diagnostiko bat eskatzen diogunean, ordaindu egiten dioguna. Ez dakit, gidoigilei eskatzen diogunean, ordaintzen dizkiegun proiektuak edo zerak ez. Eta orduan, hor, adibidez zehatz hori. Eta amaitzeko ekarpena, hemen agertu dena behintzat, bakoitzak bere ekarpena izan dezake bai implikazioan, bai komunikazio eta zabalkundean, eta egin behar dagoen zubi horretan, alegia sektorea, politika handiak eta laborategia izan litekela hor zubi lana egin dezakena. 8 puntuik. Zondo. Eskerrik asko. Hau zan gutxi gara bera nahi ginoan abe, jasotzia sektore parte honek esaten dituen gauzak, eta horrek be proiektua gehitu eta zabaltzen joan. Segurenik gaur bertan be zabaldu dira beste arrama batzuk. Politikari zena esaterako bitaldetatik urten da, ezta? Lotura hori beharko lukela eta bar. Seguramente horrek be langai geratuko dira. Txiringituana bigarren aldiz urtetzen dena da, aurrekoan be urten zeban, eta zeo zer nahi espada hori da, hain zuzen be. Hori txiringito ez izatian arduradun, sektoria bera be izango da.
segun zelan antolatzen gazen eta segun zer egiten den, bihurtuko da, ero ez da. Eta orduan, ez da bakarrik txiringito bat sortzia ez da nahi, hori da guri heldu jakun mesua behintzat, horretarako lan enbiako. Eta horretarako lan hau etxea guretzako ederra izan da, eta eskerrik asko, ez luzatuko gehiago honekin.